Bueno, gogoratu, azkenean gogoratzen zara, ezta? Garaipen horiek beti dituzu buruan, egia da ja denbora asko pasa dela, 4 urtezuk esandako moduan, baina bueno, garaipen politxe, ezta? Gogoratzen naiz batez be bigarren zatian asko gozatu genuela, lehenengo zatian ez ginen gaizki ibili, sartu genuen uste dut Pablo sartu zuela gol bat ez zigutela eman, eta bueno, bai bigarren zatian pixka bat da hobeto jokatu genuela, asko gozatu genuen, lehenengo hasierrek egin zuen, Pabloren erdiraketa oso ona eta geho, eta bigarrena lortu genuen egitea, Santik eman zidan pase oso ona, eta bueno, bakargarri gerritu nintzen Casillasen aurrean, eta bueno, bai goatzen naiz ospatu genuela, eta bueno, garaipen garrantzitsua, ezta. Nik uste dut bai, azkenean garrantzia ematen dio, azkenean hitz egiten ari gara, zeratik daramatzagu gero beste 13 urte irazi gabe, oso zaila da zelai hauetan irabaztea, ni goratzen naiz bai partidu onak egin, aukerak izan, normalean Madril gaina da taldea uste izula pixka bat jokatzen, gustu aurkitzea askotan Bernabeun, baina irabaztea zaila da. Eta, bueno, orain daukagu ere bai aukera oso ona, ezta? Bai, argi dago, bueno, gaur egun huts eta 3 agian bukatu genuen partidua, ez dakigu, ezta? Argi dago behintzat Pabloren gola, sekulako gola izan zela gaina, argi eta garbi sartu zen. Ni, bueno, belaren alde nago, egia da oraindik pixka bat hobetu behar dutela, batez bere nik uste gauzak azkarrago egin behar direla, azkenean irudi bat jokoz kanpo da edo ez da, eta ez baduzu ikusten 2 minututan, ez da izango. Azkenean gauzak azkarrago egin behar dira, baina bueno, nik uste dut hoberantz joan dela. Bai, nik batez be orain Zidanen bueltarekin nik pentsatzet talde arriskutsua dela Goruntz Beira, baina bueno, taktikoki normalean ez da inkonpaktoa, hutsuneak usten ditu, konfiantza handia daukate atzeko lauko lerro hori jokalari oso honez dagoela osatuta, eta beraiek pixka bat defentsiboki egingo dutela bere lana, baina nik uste dute nahiko irekita jokatzen dutela, eta ni ziur nago aukerak izango ditugula, gaina gu azken aldi honetan aurrekarlean espazioekin ondo ari jokatzen, eta ni ziur nago gure aukerak gora begira izango ditugula. Gakoa hor dago, ezta? Aukera dagoazunean azkenean asmatu behar da, min egin behar da, baina bueno, nik uste momentu egokian datorrela partidu hau. Bueno, azkenean inoiz ez da erraza Bernabeura joatea jolastera, baina bai dirudi behintzat kanpotik momentu egokia, ezta? Beraiek ez daukate gauza handirik jokoan, badirudi pentsatzen ari direla gehiago hurrengo denboraldian hontan baino, baina bueno, jokalariak jarraitzen dute oso onak izaten eta zaila izango da, baina egia da gure dinamika guztiz hobea dirudiela. Bai, niregatik aste bukaera honetan irabazten badugu eta beste norbaitek sartzen badu irabazteko gola asko hobeto, ezta? Nik uste dut azkenean 14-15 urte irabazi gabean asko dela. Argi dago ez dela erraza, baina uste dut ez dela momenturik txarrena. Bueno, gindoazen ja hutxeta bat, Asierrek sartu zuen lehenengo gola, partiduan nahiko irekia zegoen, beraiek ere aldaketak egin zituzten, uste dut jarri zutela ezker hegalean Solari, uste dut pixka bat Goruntz begira, eta kontraerasoan, uste dut Santik pasazidala azkenengo baloia, hutsuneak zeuden, eta pase oso onak, gelditu nintzen bakarrik Ikerrena aurrean, eta lortu genuen bigarrena, eta garaipen momentu hortan oso garrantzitsua guretzat. Ni gogoratzen naiz, sartu nula gola, eta berotzen momentu hartan Aritz zegoela ziur, sola zegoela, uste dute Javi Casas ere zegoen, eta beste bat, ez dakit hirugarrena nor zen, baina bai, ospatu genuela hor inguruan, jende talde guztia etorri zela,
Eta, bueno, beti da politxe, ez da, horrelako zelai batean, ba, bueno, gaina gazte ugari talde horretan, eta ondo ospatu genuen, eta gaina ba, oso gustora. Bai, bueno, azkenean atletikek, bueno, beti esan dugu moduan, ez da, Lezamari begira jarri denean, ba, normalean jokalari onak atera direla, ez da, eta, bueno, momentu hortan egia da, zuk esandako izenak hor zeudela, bueno, Asierrek sartu zuen ere bai lehenengo gola, eta, bueno, orain Lezaman dagoen jende asko ere bai parte hartu zuen, eta hori bueno, oso ona da ere bai taldearentzat. Bai, argi dago bueno, hasiera oso gogorra izan zela, emaitzaldetik bueno, oso hasiera txarra da, baina bueno, oso zaila da, ezta? Denboraldiari buelta horrela ematea, eta bueno, gaina taldea dago orain konfiantzarekin, emaitza oso onak ateratzen, zenbakiak hor daude, eta bueno, lehen esan duen bezala, momentu ona izan daiteke Madrilera joateko.